udalak deialdi egin du udal kiroldegiak eta Arantzadiko eta Sanduzelaiko instalazioak 2019-2020ko denboraldian erabiltzeko eskaera egiteko. Udalaren gizarte zerbitzuek neurriak hartu dituzte erabiltzaileak zuzenean informatzeko datozen egunotarako aurreikusitako tenperatura altuei nola egin aurre jakin dezaten. Nafarroko gobernuak Sansoainera sartzeko zubian behin-behineko pasabidea jarri du inguruan pasaden uztailaren 8an gertatutako ekaitza izugarrien ondoren zatitutako sarrera puntuaren irekiera ekitaldian izan da Manu Ayerdi lehendakariordea. Korella, Lodosa eta Los Arcos asteburu honetako kultura ekintzen agertoki. Josu Rekalde artistaren Non ote dago oraina instalazioaren aurkezpena eginda gaur Ziudadelako labeetan. Makro kanta elkartasun kantua epaiketari aurre egiteko. Goazen gaurko eguneko titularrekin. Udalak deialdia egin du udal kiroldegiak eta Arantzadiko eta Sanduzelaiko instalazioak 2019-2020ko denboraldian erabiltzeko eskaera egiteko. Eskaerak abuztuaren 16 arte aurkez daitezke edozein udal erregistrotan edo egoitza elektronikoan. Abuztuaren 16an ostiralarekin izango da muga eguna udal kiroldegiak eta Arantzadiko eta Sanduzelaiko kirolgunetako instalazioak 2019-2020ko denboraldian irailetik ekainera erabiltzeko eskaerak aurkezteko. Honako hauek eskatu aldute erabilera kirol elkarteak edo klubak, federazioak elkarteak, ikastetxeak eta eskola kontseiluak enpresak Nafarroko gobernua. Udalaren prebentzio ekintza komunitarioko zerbitzuak eta beste udal zerbitzu batzuk. Baita txapelketa arautuetan parte hartzen duten taldeak ere. Zehazki deialdi honetan lagaldiren guneak honako hauek dira. Kirol anitzeko pistak, kirol aretoak, gimnasioak, bilera aretoak eta edo bulegoak izan ezik. Mendillorriko trinketea, Arantzadiko kirolguneko padel pistak eta kirol instalazioetako igerileku estalien kaleak. Bai Arantzadin, bai Sanduzelaien. Deialdi honetako helburua guneak erreserbatzea da eskola, ikastaro, entrenamentu, txapelketa zein han egiten diren bestelako jardueretarako. Kiroldegietan adibidez aurreko denboraldian okupazio ehuneko 75 laukoa izan zen. Erabilgarri dauden 726 orduetatik 560 baino gehiago erreserbatu zirelarik. Iratiko, Arrotxapeako, Sanduzelaiko eta Lezkairuko futbol zelaiak ez daude deialdi honen barruan, beren deialdia izango baitute. Eskaera izapidetzeko deialdirako sortutako inprimakia bete behar da. Inprimakia Kondestableren jauregiko herritarrendako arreta bulegoan, kale nagusia 2an, kirol unitatean edo udal webgunean, pamplona.esen, temas deporten jaso alda. Eskabideak aurrez aurre erregistratuko dira edozein udal erregistrotan edo telematikoki egoitza elektronikoan erregistro elektroniko atalean. Udalaren gizarte zerbitzuek neurriak hartu dituzte erabiltzaileak zuzenean informatzeko. Datozen egunetarako aurreikusitako tenperatura altuei nola egin aurre jakin dezaten. Atzo Iruñan bigarren bero boladan sartu zen eta egoera hori uztailaren 25 arte iraungo du. Egunotan betetzen ari dira aurreikuspen hauek. Temperatureko 36 gradu gaindituko dituzte eta gutxienekoa ez da 18 gradutik jaitsiko zenbait egunetan. Udalaren etxez etxeko arreta lantaldeak gutxienez erabiltzaileen 80 adinekoak dituenak etxetara eramaten ari da. Zuzenean, prebentzio informazioa etxez etxe doazen famili langileen bitartez. Oie gainera, gainbegiratzen ari dira ahal denean bero bolada aurrean ongi jokatzen ari den. Bestetik auzo unitateetako itxarote eremuetako erakustokietan berariazko informazioa jarri da fenomeno honi aurre egiteko. Nafarroko Osasun Publikoaren eta Lan Osasunaren Institutoren esku horri batez. Uda beroa eta osasuna izenburupean.
Herritar guztientzat ubebikoitza pamplona.es atarian informazio gune bat eskaintzen da etxerako zein kalerako prebentzio neurrien berri ematen duena. Edariez, ariketaz, eguzki babesaz eta adinekoek zein aurrek behar duten zaintza bereziaz bezain batean. Informazio hau edatzea udalaren konpromisoren partea da, Nafarroko Osasun Publikoaren eta Lan Osasunaren Institutua edapen lanetan laguntzeko. Izan ere, bero handiegiak denei eragiten aldie, baina batez ere aurrei, adinekoei eta gaixoei. Temperatura altuek honako osasun arazo hauek sortu aldituzte. Deshidratazioa, arranpak, akidura zein bero kolpea delako, eta gorputzeko temperatura 39 gradu baino altuagoa izan ez gero, buruko mina, nahasmendua edo konortea galtzea. Temperatura kontrolerako gorputzak duen ohiko sistemak gainkarga izatean gertatzen da hori, baina aurrea hartu alzaio gorputzeko hozte mekanismoi laguntze emanez. Ezoiko sintomarik edukiz gero, esate baterako, giharretako arranpak, sukarra, logalea edo nahasmendua, 112an edo osasun zerbitzu batean eman behar da abizu. Nafarroako gobernuak Santsoinera sartzeko zubien behin-behineko pasabidea jarri du. Inguruan pasaden uztailaren 8an gertatutako ekaitza izugarren ondoren, zatitutako sarrera puntuaren irekirakitaldian izan da Manu Ayerdi lehendakari ordea. Garapen ekonomikoko jarduneko lehendakari orde Manu Ayerdi izan da Sansoain ibaiaren gaineko zubian ibilgailuen igarrobideari jarraipen emateko herri lan zuzendaritzan nagusiak egindako behin-behineko pasabidearen irekiera ekitaldian. Enea 5.163 errepidean kokatzen da, Sansoain herriaren sarreran, Leozaranan. Sarrera puntua trafikoarentzat itxita zegoen pasaden uztailaren 8az geroztik inguruan izandako ekaitz itzelek Sansoaingo zubiko 3 bao kolapsatu eta suntsitu baitzituzten. Behin-behineko pasabidea eraikitzeko hormigoizko 3 marko aurre fabrikatutako 2 ilara jarri behar izan dira. Sekzio librekoak. 2 kakotx bider 2 kakotxo 40 metro naiz 0 kakotx 80 metroko diametroko hainbat hodi hormigoizko zolataren gainean, alaber markoen gainean gehienez 30 zentimetroko lodierako lauza armatua jarri da, bi aldetan uin bikoitzeko babes barrerekin balizatuaz. Horrekin guztiarekin luzeran 170 metroko behin-behineko bidea osatu da, zabaleran 6 metro terdiko plataformakoa, erantzitako 2 partzeletan barrena igarotzen dena. Sarrera bidea irekita egongo da Sansoaingo zubi berria eraikitzen den arte, azarorako amaituta izatea espero da. Konserbazio zerbitzu eraikuntzako proiektuaren idazketa lanak kudeatzen ari da. Koreia, Lodosa eta Los Arcos asteburu honetako kulturekintzen agertoki. Pop, country eta ganbera musika izanen da uztailaren 25-etik 27 arte, Lemonital, Stacy Collins eta 121 taldeen eskutik. Kulturako zuzendaritza orokorrak antolatutako kultur egitaraua Koreia, Lodosa eta Los Arcosen izanen da osteguna, ostirala eta larun batean. Pop, country blues eta ganbera musika Lemonital, Stacy Collins eta 121 taldeen eskutik entzun ahal izango da. Ostegunean, hilako 25 Lemonital pop rock talde nafarrak Koreilako Foru Plazan emanaldia eskainiko du gaueko 10etan. Berriki Beatriz Tubiak ahots nagusia eta Gorka Garzia bigarren ahotsa eta gitarra jotzailea, estilo anitzeko 10 abestiz osatutako Sueños Coleccionables izeneko beren lehen diskoa berrargitaratu dute. Abesti horiek Pariseko kaletara eramaten zaituzte zein dantzan jarri edo denbora eten egiten dute balada bat entzuten den bitartean. Espainia osoan eskaini dituzte kontzertuak ala nola Madrilen, Kadizen, Salamankan, Huescan, Alicanten edo Burgosen eta Nafarroko ondorengo lekutan, Zizurren, Iruñan, Burlatan, Azagran, Agoitzen eta Zangotzan. Ostiralean hilako 26 Lodosako Espainia enparantzara iritsiko da kultur. Stacy Collins Ipar Amerikako abeslariak eskainiko duen kontzertuarekin gaueko 10etan. Abeslaria, konpositoria eta harmonizista handia blues eta country ukituekin rock and rolleko energia handiko ikuskizunak eskainiko dizke Sonny Boy Williamson,
Top Drive-by Trucks edo Blackberry Smokeren musika gogoko dutenei. Bortz album idatzi grabatu zein atera ditu eta orain 6. sortzen ari da. Amaitzeko, larunbatean hilako 27 Los Arcoseko plazan asteko egitaraua itxiko dute, Eunate 21 izeneko piano eta saxo duoa. Josetxo Goia Aribek, saxoa, konposizio eta moldaketak eta Javier Olabarrietak, pianoa. Bedetzitik aurrera, Mendebaldeko Pirinioetako herriko melodiak eta adierazpenak interpretatuko dituzte. Hoiek 100 urtetan ahozko transmisiori esker luze iraun dute eta horrek ematen die xarma eta misterioa. Bere proposamenaren inspirazio iturria 800 urte baino gehiago dituen Nafarroko basilika erromanikoa bada. Egun berean, Los Arcoseko Santa Maria Eliza doan bizita dezake nahi duenak 12 ordubitara eta 5 7 Josu Rekalde artistaren non ote dago oraina instalazioaren aurkezpena eginda gaur Ziudadelako labeetan. Non ote dago oraina du izenburua Ziudadelako labean asteazkenean estrenatuko den instalazioak. Josu Rekalde artistak ikuslei denborari buruzko hausnarketa proposatzen die. Teknologia erabiliz, erakusketako ikusleen grabaketa eta ondorengo erreprodukzio atzeratu egiteko metodo xume batez. Proiektua irailaren 8 arte ikusgai, laberako berariaz pentsatu da, gune zilindroan erakusteko. Jorge Urdanoz, kultura eta berdintasuneko zuzendariak eta artistak berak Josu Rekaldek goizean aurkeztu dute arratsaldean bertan inauguratuko den instalazioa. Eskultura orbita batek bezala funtzionatzen duten 5 osagai ditu. Aretoko zoru borobilaren gaineko instalazioak. Erdiko pieza nagusiak tokiaren gune eta soinu ezaugarriak ditu oinarri. Egungo programazio informatikoak ematen dituen aukera teknologikoak erantzita. Zehazki denborari buruz hausnartu nahi du, denbora haustura sortu. Segundo batzuetako aldeak eragindakoa. Labean egiten den bideo grabaziotik irudia proiektatu arte eta hortaz ikusleak hori ikusi arte. Instalazioa biratzen den plataforma bada, bertan azpiegituraren 2 alboetan bata bestearen atzean, atzea emanda, bideokamera bat eta proiektagailu bat jarri dira. Ziudadelako labeko horman proiektatzen denak 60 segundoko atzerapena du. Kamerak aurrez erregistratutakoaren aldean. Gutxi gora bera 60 segundoiek labeko gune borobilan bira baten baliokide dira. Horrela orainaren eta berriki iragandenaren gaineko pertzepzio bitxia sortzen da, izan ere, gertatutakoaren erregistroa gertatu den lekuan bertan proiektatzen baita. Erdiko itsasargia laguntzen duten beste 4 piezek konstelazio eskultorikoa eta bideografikoa osatzen dute. Hor instalazio bat nabarmentzen da, Maraten bainuontzian. Egurrezko pieza da, bainuontzi itsasontzi bat irudikatzen du. Baitere, margolari frantziarraren kuadroan ateratzen dena gogorazten duen paralelipedo bat, beste 3 piezek objektu ezegonkorraren sorta bat osatzen dute. Eta beste pieza baterako lotura dira, esku bakarreko atzekin zenbatzen piezarako. Horrek etengabe eraikitzen ari den historiaren gaitasuna irudikatzen du, egilaren beraren eskuen irudiak, figurak eta zalantzazko inguruneak erabilita, esku argi batez bainaturik. Josu Rekalde Amorebietan sortua 1949an arte sorkuntza eta Euskal Herriko Unibertsitateko Arte Ederren Fakultateko irakasle katedradikoaren zeregina uztartzen ditu. Bere lan esparrua disiplina anitzekoa da, bere alderdi ezagunena, bideoari, soinuari eta teknologi berriei lotutakoa bada ere, eta lantzen dituen gaiak intimismotik gizarte harremanera doaz. Niregandik bestearengana, metalinguistikotik narratibora. Euskal Unibertsitatean bertan soinu ikerketako taldekoa da, soinuaren eta ekintzaren arteko harremana ikertzen dute, eta soinuaz bezain batean dauden praktika artistikoen inguruan eta soinuzko ekintzak duen ekintza ahalmenaren inguruan hausnartzen dute. Makrokanta elkartasun kantua epaiketari aurre egiteko.
Makrokanta elkartasun kantua epaiketeri aurre egiteko. Suaia, Aiora Arrenteria, Juantxo Arakama eta Maria Ribero jarri dute ahotsa, hitza berriz Izarmendiguren, Juantxo Arakama eta Suaiak idatzi dituzte. Irailaren 16an hasiko da Espainiako Entzutegi Nazionalean 57 euskal herritarren aurkako epaiketa. Hoietako 11 nafarrak dira. Musikak mundua mugitzen du gaitasun hori badu, barrenak astindu, konexioak sortu, norabide anitzeko komunikazio eraiki dena nota eta letra bidez zabalduta adierazi dute 57 herrian plataformatik. Hori dela eta elkartasun eta musika elkartu dituzte makrokantan. Hainbat musikari elkartu eta 11/13 makroepaiketari ez eta konponbideari bai adierazteko abestia egin dute. Haien aletxoa jarri dute lekuz kanpo eta denboraz kanpo dagoen zentzugabekeria hau bertan behera geratzeko eta bide batez, benetan, heldu behar zaion problematikari heltzeko beharra azpimarratzeko, egungo espetxe politika aldatu eta euskal preso eta iheslarien gaia soluzio agenda beti lotua egotea. Goizean lanbroa eta lainoa sortuko dira, zerua laino gutxikin egongo da, tarte lainotxoekin goizean goiz. Arratsalde gauean bero lainoa garatuko dira eta zaparrada trumoitzuren bat bota dezake. Norabide aldakorreko haize ahula ibiliko da, hego-ekialdekoa nagusituz. Temperatura maksimoetan aldaketarik ez edo gutxi igoko dira. Ostegun goizean lanbroa, zerua laino gutxikin ondoren arratsaldean lainoak ugaritu egingo dira eta gauean zeruak lainotsu edo oso lainotsu geratzeko joera izango du. Gauean euri txiki egin dezake. Norabidea aldakorreko haize ahula. Eguerditik aurrera iparraldekoa nagusituko da eta indartu egingo da. Temperatura minimoetan aldaketarik ez. Temperatura maksimoak gutxi jaitsiko dira. Iruñako udalak deialdi egin du udal kiroldegiak eta Arantzadiko eta Sanduzelaiko instalazioak 2019-2020ko denboraldian erabiltzeko eskaera egiteko. Udalaren gizarte zerbitzuek neurriak hartu dituzte erabiltzaileak zuzenean informatzeko datozen egunotarako aurreikusitako temperatura altuei nola egin aurre jakin dezaten. Nafarroko gobernuak Sansoainera sartzeko zubian behin-behineko pasabidea jarri du inguruan pasaden uztailaren 8an gertatutako ekaitza izugarrien ondoren zatitutako sarrera puntuaren irekiera ekitaldian izan da Manu Ayerdi lehendakariordea. Korella, Lodosa eta Los Arcos asteburu honetako kultura ekintzen agertokin. Josu Rekalde artistaren Non ote dago oraina instalazioaren aurkezpena eginda gaur Ziudadelako labeetan. Makrokanta elkartasun kantua epaiketari aurre egiteko.